Bertsozaleek nor zare badakite txapelduna zarelako, baina zure hurbileneko pertsonek txapel horren azpian dagoen Beñat Gaztelumendi oso ondo ezagutzen dute, inor baino beto. Bueno, hauetariko batzuken izan naiz, eta kasu honetan objektu batzuk sartu dituzte, zuretzako. Ikus nahi bat dituzu. Bai, bueno, ikusi, erakutsi, komentatu, guztia. Ea. Lagunduko dizut, nahi baduzu. A ber. Nio? Badago zerbait kaja barruan. Bueno, hemendik hasiko gara. Bai, has gaitez. Oiek ez dira bertxotarako? Ez, hauek ez dira bertxotarako. Zureak bai? Bai, esango nuke baietz. Ara? Bai, gaine izango dira eukidituan azkenekoak. Dantzan ibili izan naiz. Ara? 8-9 urte nitunetik, 25 bat urte bete arte. Bai. Bai, gainera nahiko dantzari txarra izatez. Bai, izatez, baina hor lanketa bat egon da? Nik umetan eukin nuen gaixotasun luze xamar bat, urtebete egin nuen gurpildun aurki baten, eta gero hasi nintzen dantzan, eta nik esan nuke dantzai esker bereskuratu ditudala mugitzeko gaitasun batzuk. Beti izan naiz, inguruko baino mugatu xeagoa, eta hankaltxatzen eta ikasi genuen, baina beti beste baino pixkat gutxiagoa. Baina bai, dantzak niri asko eman dit, Añorgan bizitzeko ere modu bat da, dantzataldea oso importantea da Añorgan bertan, eta guk kuarrila guztia hasi ginen batera. Eta bai, egia esan oso horietatzen. Agenda ere osatu xamarra izaten dute dantzataldeek, bateko parranda eta besteko... Bai, alde hortatik bai. Aktuazio asko zenitun egiten, baina afariak eta bai. Ensaioa eta bokadilloa eta gero... Txakolina, holako gozak bai. Bai, importantea da hori. Bai. Gauza gehiago daude ez da? Bai. Hau ikusi eta egia esan ez dakit zer den hau. Ez du atera nahi izan, ez dakit lako zer den. Bai, ez dakit... Pentsatu zerbait, zerbaitekin erakutsi. Estroboa da. Arraun munduko... Arrauna horia. Arrauna. Bueno, lasterre ulertuko duzu, nik uste dut. Deskubrituko duzu. Bai, erakutsi gauza gehiago daude. Baina. Ez, behin edo behin bai holan proba egiteko, baina ez hola, ez. Probatu, besterik gabe. Probatu besterik gabe. Eta hirugarrena? Bai. Hau eskolarteko txapel bada, Gipuzkoako eskolartekoan irabazi genuena, 2000 urtean Azpeitian. Irabazi genuena? Bai, gure garaian 14 urte arte taldeka egiten zen eskolarteko txapelketa, eta gu Hernaniko taldean atera ginen, 4 lagun, anaia tartean. Begira. Eta, irabaztea egokituztegun, eta... Estali zituen 2 buru. Lau ere, bai? 4 txapel eman zizkiguten, pentsa. bai, aldekide bakoitzari bat, eta... ez dakit hau neria deno anaiarena, baina, mentzat etxetik hartua da. Bai. Bueno, 3 hauek, 3 objektu dira, oroitzapen batzuk ekarriko ezkizute burura, baina beste batzuk ere baditugu zuretzat. Hemen duzu, zure oroitzapenen kaxa, zure doinu eta neurrean. Batzuetan idazten dit oso potzi dabilela. Ibai eta Xabier, zuek Beñaten bertsolaritzako ibilbidean pausu batzuk berarekin eman dituzue, beren baizu izan zeineten. Oso langileak zian, adin horretarako benetan barne mundu bat ja bazeukatenak. Eta bertso eskola hartan eukigunun gure lehenengo kontaktua eta lehenengo plaza ere hanin egin zula, ez? Eta oso esperientzia polita izan zen. Beñat izatez oso lotxatia da, baina ze gertatzen zaio bertxotan hasten denean? Bertsuan bilatu dula zerbait, leku bat, toki bat, kanal bat, barruko bere sentimentuk eta gauzak esateko modu bat, edo... Ez da justu hainbeste lorpen eukitun bat, hain lotxatia izatia. Bestela guze, mutuk izan berko genduke. Nork imaginatuko zuen, Beñat Gaztelumendi mutil gazteura gaur egun Gipuzkoako txapeldun izango zenik? Uste zitzaion umetan nola esan nahi bat bezala, eta guk lorpenak lorpen da, txapelak txapel, ikuste genion, bazula esan nahi bat eta bertsua instrumentu polita izan zitekela bere bizimoguan zehar gozatu ahal izateko, eta hori da, hala izan da, bai. Urrutiko hirietan alakantoi sekreturik nire lagun... Nolakoa zen Beñat ikastola garaian edo eskolan edo ikasle bezala? Lotxatia.
Gero ezagutzen dezunean, pues ja, lotxa horiek alde batera juten dira, eta pues, oso pertsona atsegina da, gero aholkuak ematen dituen pertsona da, eta pues, bueno, beti laguntzeko prest. Bueno, naiz eta den horren zirenakik esaten den bezala ere da oso bromista, oso parrandazalea, beti dago prest festarak ondo pasatzeko, dozer gauza egin dezakezu berarekin. Beñat bertsolaria da, txirrindularia ere bai, baina ez genekien dantzaria aparta zela. 10 urte baino gehiago izan gara dantzaria 20 eta Beñat ere ala ibili da eta gainera nahiko dantzari fina zen. Ikusten genuen gainera lehenbiziko filan eta beti aurpegia ematen. Urtero Konstituzio plazan azken nagusin dantza emanaldi bat ite genuen, eta bueno, pixkanaka zoritxarrez, ezakit zinturoia flojo zekalako, argala zen. Erortzen hasi zezkion, eta hanka altxatzerakoan bitan zatitu zituen prakak. Modu duin batean bukatu zuen, eta hori gora aipatzekoa da. Altzian egiten gauen arrauen. Anaiak zarete biok, asko maite duzu elkar, ez dakit taula gainean rivalidade bat edo bazegoen edo beti ondo eraman duzue hori? Nik uste gure rolak oso asumitutak genuzkala. Ni behintzat, ez dakit, Beñate asko seguruago ikusten un txapelketan eta oso zaila zen horri aurre egitea. Bueno, bereziki alkarrekin mintzat ez geneukan rivalidade hori. Baina bera beti taula gainera igotzen denean, edo finalen batera heltzen edo txapelen bat irabazten edo, bere inguruko ez asko goratzen da. Txapelketa da ibilbide oso baten bukaera bat izaten da, eta ibilbide hori beti konpartitu da. Eta nahiz eta Beñati iritsi gora, jende askorekin egin du ibilbide hori, eta nirekin kasu hortan tokatu zen umeetatik, bagian ia 20 urteko ibilbidea genukan batera bertxotan, momentu hortara arte, eta nirekin gogoratzea, politia. Zura nahiak txikitan gaixo aldi luze bat pasatu zuen. Garai hortan, asko irakurri zuen, egontzan ingresatuta denboraldi luzea egin zuen, eta nik uste horrek eraiki dula Beñat pertsona bezala, eta orain daukan gogoetarako jarrera hori, eta nik uste hortik hartu izan dula, eta nik hori asko hain gezki pasatako momentu batzutatik eraiki duen guztia, nik uste miristeko ala, eta Bere pausua operik ambizio benda. Hor dituzu erantzun guztiak? Bai. Polita, bideoa. Egia esan, Ibai eta Xabier enun espero agertzerik. Gure lehenbiziko bertso irakasleak izan zian, justu aitarekin ibiltzen zian bertso eskolan, aita baino desente gaztegoa dira, baino beraien bidez hasi ginen bertso eskola baten, eta nik uste azkenean ikasle bakoitzak hartzen dula bere irakasleengandik zerbait desberdina, eta Ibaik eta Xabierrek erakutsi ziguten hitzarekin jolasteko grina hori. Eta norbere baitan bertxotan eta jolasean aritzeko grina hori guk beraiengandik hartu genuen, aitak pixka transmititu zigu, baina batez ere Ibaik eta Xabierrek, gero kuadrillakoak ere agertu dira. Beste jolas batzuetan. Bai, nire batik esan dute, baina bereek lotxati xamarra dira. Eta parrandero xamarra bai. Eta gero Anaia, Anaia azkenean netzako gu gure inguruan bertsolari bakarra ginen, eta bertsotarako afizioa geneukan bakarrenetakoak, gero jakin dugu beste batzuk ere bazirela, baina Ainorga inguru hortan gure adinean bakarra ginen, eta Anaia hasi izan ez palitz, nik ere ez nuen jarraituko. Nik uste urte bete bi ingo nitula bertso eskola, baina gero azkenean inguruan inorreuki gabe zaila da jarraitzea. Eta netzako Anaia Euskarri bat izan da. Anaia, zer esango dugu berriz ere kajan ordenatuko ditugu, goxo bilduko ditugu eta itzuliko dizkigu Javiari edo Jabei behintzat. Oiano, eskerrik asko!